Kulturretxeak laguntzak emango dizkien kulturtaldei. Foru-hiriko udalak 45.000 euro inguru emango ditu ikasturte honetan hainbat kultur programa babesteko. Guztira tokiko 30 kolektibo inguru izango dira eta urteko ekimenak garatzeko dirua jaso ahal izango dutela aipatu duten kulturretxetik. Aurkeztutako eskabideak baloratzeko kontuan hartuko direla adierazi dute proposatutako jardueraren interesa, euskal kultura eta euskara sustatzeko ekimenaren egokitasuna. 2030 agendaren garapen iraunkorreko helburuak eta kulturretxeak bultzatutako ardatz estrategikoak zein kultur planak ere bai. Ziortza Bilbao kultura jai eta euskara zinegotziak azaldutakoaren arabera. Aurten, ireki den deialdiaren barruan, herriko bizitza kulturala dinamizatzen duten kolektiboen funtzionamendua bultzatzeko laguntzak 500 eta 3.000 euro bitartekoak izango direla adierazi duten programen arabera. Espeologia, arkeologia, argazkilaritza, musika, kirola, antzerkia edo antzinako tradizioak, adibidez marijesiak, bezalako arloetan diharduten kolektiboak izango dira onuradunak. Eskarak aurkezteko epea irailaren 27 arte egongo da zabalik eta oinarriak udalaren webgunean zein kulturretxearen atarian kontsulta daitezke, hau da irubebikoitza-gernika-lumo.eus edo irubebikoitza-kultura-gernika-lumo.eus webgunetan.